Mari Jose Brust, ze mermelada usai goxoa zabaltzen duzun hemen Iruritan, eta gaina esan didaten mermelada unak itxez gain. Errezetak ere pasatzen ditxezola egia da hori. A ber, atraktibo bat behar dugu. Ez bakarrik saldu, ere bai. Hori da, eta gaina desmitifikatu ere bada, beti goxoa edo gozogintzarako aparte, beste errezetatan erabiltzeko eta... Bai, argi da. Ez bakarrik gozaria edo. Baiten alda reposteria pila bat, gero gazakiak nastu. Oso, ongi. Zoragarri, noiz hasi zinen zu hemen, hola? Pues laster 25 urte. Bane honi baziela bai, ze beti danek ezautu hau bai. Eta, nola hasi zinen, nola zein da zure indargunea? Nire hasierak izan ziren nahiko bereziak. Lagun batek utzi ziren, bazun magurtia, frambuesa plantazione bat, eta ezin zuen eraman eta eskaini zidan. Baina, hektarea bat, astokeri bat zen. Eta hasi nintzen saltzen, aratunat, eta zaila zen bazien egun batzu, igual 100 kilo frambuesa muitu behar zienak, eta hasi nintzen izozten, eta antolatu zuten Elizondon azoka bat, eta ratziatea, ezen dako ez zera etortzen frambuesakin, eta esplikatu pixka bai jendia izer egin horrekin, eta nik etxean egiten dituen mermeladak, likoria, eta bilatu dituen rezetak, liburuak eta hola, eta izan zen, bun bat bezala, nik ez nuen sanidadeko erregistroik, orden, ezin nuen saldu, baina jendea etortzen zen etxera, timbre joka, favore, salduko gaitizu, ez dakit. Eta orden hasi nintzen ja planteatzen. Eta saiatzen baintzen zerbait berezia egiten, eta, hola hasi nintzen nintuen kursillo batzu, zerenek hemengo, iparraldekoa naiz, orden hemengo kontabilidadea, hemengo impuesto kontuta, ez unirik ere orden hasi nintzen, pixka bat kursilloak egiten eta prestatzen, eta hola hasi nintzen. Eta montatzunean obradoria, baina ez nuen egin nahi bazagoena dendetan. Dendetan bazen abarikokea, melokotoia, marrubia eta arana. Ziren betikoak, klasikoak. Eta hasi nintzen egiten gozat desberdinak. Udarea, intxaurra eta ron, pikoa eta melokotoia nastuz, holako gauza desberdinak. Eta gantziatea maia zuen horatzoaz gauzoiekin. Mundu berri bat. Bai, eta ez duzu jausin behar. Ni erretarre. Erretarre, man probatzera eta probatzera, azkenean pixkana lortu nuen kostazek, hau nitz. Baina, bekira, 25 urten buruan hemen gaude. Hemen gaude, eta erakutsiko diguzu pixkan mundu berri horren. Ez da berria, ja. Aztarnak, bai. Ja ez da berria, baina, bai erakutsiko. Mari Jose, lehenbiziko momentutik autodidakta izan zen, norbaitek irakatsi izan dizu, mermeladak iten, nola izan da prozesu hori? Izan naiz autodidakta, bai. Etxean egiten zien zeo zer, baina ez, izan naiz gostatzen zaidakat imaginazio handia. Eta imaginazio horri esker agian izan di olako nahasketa guztio ekiteko, bideratzeko edo, ez? Bai. Adibidez? Hola da, dakat imaginazioa eta niri rezetak pentsatu gabe etortzen zaizkit eta salsera hutsa. Aranakin zozingo genuke? Aranak ez, tomateak. Bai. Hoi dire tomate beltzak. Beltz-beltzak, ikusteko gure ikuslek, ditu. Barnean dire gorriak gero. Eta hauekin, mermeladarekin duzu edo gorrik erabiltzen dituzu? Normalean gorriak, baina hauek ere ibiltzen aldira, problema gabe. Normalean hauek jaten ditugu saladan, baina hor dugun gorriak ibiltzen dira. Orduan, mermeladan lehenengo pausue hemen hasten da, ez? Bai. Hemen daukezu tomatea, kalabaza, pikuk... Sagarrak, magurdiak... Hau zoramena da. Aurten pixka bat triste, ikusten duzu daude nahiko gaixo. Eguzki gutxi izan dugu eta, hori da. Konzentratuta hongo da dena. Bai, ongi konzentratua. Mermelada baten sekretu, ikusten duzu? Lengaia. Lengaia, ez da sekretu ondirik. Eta bertakoa? Hau etxekoa da, bai. Hau dena horten momentuz etxekoa. Hasiko galanen igual. Venga. Tomatean ingo dugu. Aizu, honekin errezeta txikin bat edo? Hau zerekin lagundu daiteke ongi? Nik hau normalean erabiltzen dut. Edo behi gaznakin, edo hauntz gazna. Hauntz gazna, dibidez, ogi gainean jarri, berotu pikin bat labian, eta gero xarbitzatzen duzu tomate mermelada gainean. Edo behi gazna moztu, patata frejitxo bezala. Hola?
Koiko batean, katxulo batean jartzen duzu mermelada eta hor. Dipeatu. Hoxe. Dipeatu. Bertako produktuan dipeatu. Honetaz dituzun varietate guztitaz aparte, beste berrikuntzaik edo burun, erronkai burun? Beti bada zerbait, eske guk dugu pikondo asko. Badu 8 pikondo eta horrekin nago. Egin dugu pikoa, espeletako piperrekin. Orai ari garaiten pikoa bakarrik. Eta horrekin nahi dut gehiago investigatu. Zeren izan da etxeko fruitua, merexi du... Bere tokien bat. Bai, nahi nuke atera membrillantzako bat intxa horrekin, eta ikusteko posible den sagardotegi batean. Uste dut, izaten aldera bentsat, bentaja handi bat. Hori da. Ez izatea intxa hor, zatiak alde guztietan, izatea hor, eta gazna inguruan, holako ideiak. Gure Mari Jose. Beti bat zerbait, Kintzukindako zein mermeladakin zaude arro, pozik, zein da zure gozona? Gehien gustatzen zaidana da naranjazkoa. Beitu? Bai, niri gustatzen zaizkit zapore azkarra. Eta gero egin genuen beste bat ere bai, enpresa baten dako, patxaran mermelada genuen urte batez, eta hemen agoz, berriz iteko prest. Eta hori mundu mailaraino joan zen? Bai, hori bai. Eta Mari Jose, dauket esku hartzen errezeta bat ahate biribilkia, ahate magerreta biribilkia gerezi marmeladarekin, orduan, hau niretzako. Erosteko hemen, Iruritan, eta hortaz aparte, azokatan nun muitzen zate? Ni nago Nafarroko artesao elkartea. Orden bere kantolatzen dutenak denak, eta gero, jaia launbetero, udan launbetero, Elizondoko merkatu egiten dugu, eta gero hilabetean behin. Baina hori dakatasmoa, ireilatik aurrera naski, hilabetean behin Donostira joitia. Oso, ongi, orduan Donostin, Elizondon, Iruritan bertan, eta telefono zuri deitzeko? Ere bai, hor duzu telefonoa, hemen txet. Telefonoa... Ez bazaizu gustatzen edo zerbait arpetzen deitu. Edo errezetak eskatzeko. Hori ere bai. Errezetak eskatzeko mermeladakin batea.